Euskaraldian oso modu berezian, suposatzen dutu guztiok bezala, ez da, azken aurreko edizioarekin alderatuta, ba, baldintzak beste batzuk izan dira, eta eta egia zan da, ba, bueno, ba, erritarren erri aktibazioa momentu honetan ez du bere momenturiko berena, eta horrek ere pairatu da Euskaraldian. Baina behintzat, bueno, ba, nik uste dute oiturak eta inertziak apurtzeko bueno, ariketa izan da, ba, bueno, behintzat aukerak egon direla, nik uste dut bereziki Arigunean gertatu dela oraingoan, aurrekoan igual herritarren artean, baina herritarren artean erremanak mugatuak egonda oraingoan, ba gutxiago. Baino bai nik uste dut arigunean eta bueno, pentsan nire kasuan ikastoletan, ba bai nabarmena, eragin nabarmena izan du.